Bueno, ikusten duzu nura ez gara gota, ze gaur kamaratan ematen dugu xako. Txalo gara behari. Ez gara gota gaur, ez gara gota. Ez gara gota, ez gara Josefia, ze ez dugu pixera biharrik. Ez gara behar zabara, seguri guri xako zerbait nian. Eta ez gara manoa gaina, señor ez da behar gainean. Zara. Bueno, gu zaratan gara, baina ez da gizko zein hemen. Baina, esango dugu, OLR-ko historixan, dala lehenengo aldixan, bi aurkezle duzuna. Eta lehenengo aldixan, emakume bat duen aurkeztu. Bom! Bueno, ongi etorri 14. ediziora, aurten amagos taldek hartu parte, eta zoritxarrez dago barruan zaudei. Hori da, inor ez da kanpoan geratu da kontrolo zuen garaiz. Esango dugu, eta eskerrak dugu parte hartu duzuen hori, publikoari eta zertzen bidez, txetik ikusten zabitzen dan hori bebai. Txalo bebai. Bai. Zetik ez, eta zueri bebai. Bueno, Sara, aurten antolakuntzakoak betiko moan raro etorri dira, eta ez da gairik. Orduan generoa jarri oskue, western, egizezan irakurri otenean enek izen zezan, eta oin bez. Baina, bueno. A Sara, ya TV-biko pelikulak, arratzelete moten da binak, TV-biko pelikulak, horrek. Vale. Bale, eta objetua, izan da, bakotz objektu hemen? Bai. Izan da, komuneko tapoia edo, baineran jarten dana edo, hau izan da objetua, bai, duingi, bai, ez tegit. Vale, zubendako por si acaso, vale, galdu imazatzu edo. Objektu honenak be, sarixokuko dau, antolakuntzak horri begira emugo dau sarixa, eta horrekin batera, bueno, beste sari asko bai, eta repasa bengo ditugu. Bueno, lehenengo aktorenan sarixa, gero lehenengo hiru honenak, honeik epaimaiak emungo dau. Eta azkenik, publikoak be, zuen sarixa emuteko aukeri izango dozu, horretarako zilatan dakotzue olako papel batzuk, gero esango dugu zela bete behar dozuen, baina, bueno, zuen beukiko dozu eukeria sari bat emuteko. Hori da. Eta lehiaketa anamouan, lehiaketa honek be arau batzu dako, eta danele gaur buruzik hasiak. Buruzik hasi dut, zaiatu ingo naiz. Berez ez dako ninputa idea, baina, bueno. Ez dakot, mitenek bronkio tozten jatzen. Bat. Bale, euskeraz izan bizala. Bi. Objektu bat eta generua ondo respetau izala. 3. 13 lekutatik 2 agertu imiziala. 4. 3 minutu dibera. 5. Máximo zazpietarako. Txalora daneleri. Eskerrik asko. Oinatzen inot bialdiz eta bisetan gaizkin jot. Baina ondo. Bueno, ondo, hasiko gara, ez gara gaixo lusatuko. Hasiko gara. Eta lehenengo blokiakin, Sara. Lehenengo blokia, eukiku 5 bloke 3 laburmetraiekoa. Eta lehenengo bloke hontan Baltzardi, Paramount eta Hangover. Bai, bigarren honek Paramountek barkamena eskatu dau eta hirugarren taldian izenian guk eskatuko dugu barkamena. Edo ez. Ikusiko zu esatik, bale? Aurrea! Ondo pasau. Konkistak darrai. Gure gorputzak.
gure lurrak. Gure eskubideak. Eta gure ahotsak. Baina sareak dirau. Ito gaituzten biolentzietatik askatuko gara. Kauboi garaixak aspaldi atzian itxita, gaur egungo bizitziak etxe aurrera jarraiketako gogorik emuten veterano honi. Aldaketak onartu barik ondiok, kalera urten da gaztetako bizipenak ezina ahaztu. Andou Easter. Bizitzan grazia jokan danak kendu xostakei. Gaur egun, ja etxo lehenoko konturik. Zedokoi? Duelo zatzako? Kakasarra. Zaldixok ondiok kalian lotzen ziguko zuei? Bai, faltazu ona. Hori bidela porri izangok? Xerifak tiro ingotxago? Oidokoi, oazil eskasa. Armari betxo baina. Arautzeko saloia ereite dongok? Seguro ez. Zaldirik ez, tireteorik bez, eskerrak hau bintzat etxoskola kendu. Bizitziak beti muten dozkerregalo bat. Egun eskagarri honek hau biaxu nobeketako. Tabernako burrukia. Puta mierda. Bainoiak hemendik. Honek saloia baino bizipo zemutexok. Egun puta hau bukaketia besterik etxo gura. Eskerrak garraio publikoa etxo inaldatu. Etxo inenbeoko xoat. Puto Renfe. Dieko zuzai. Karo, gaur nizan ez zuzendarixa ez da. Lan asko. Usteren izango zela zehoze polita, barregarrixa, baina ikusi duzuen usten da. Karo, zer reviewa. Eskenean hau da veteranotako partido bat emoan. Txarrenak be jolastu inbideo. Eta eskenean ezin xatzu bat atzean jare. Ezin xatzu. Batek ezean dutzu. Jota ona. Saldixa, hor, ez da gizer, txakurra, txistako, Baina, ez dago graziarik. Eta, zin dixo, nik hemendik gurotzuet barkamen eskaketia. Barkatu. Bazen behin debagoien osoan segurua zen toki bakarra, Oñati, dabilen herria. Gaizkilerik gabeko herria, tiroketa gabea, are txabaleta eta arrasaten gertatzen ez den bezala. Baina azken aldian, herritarak kezkatuta zenbiltzan gaizkile talde bat Oñati aztoratzen baitzebilen. Egoeraren larritasuna ikusita,
Xerif adoretsu bat Oñatira iritsi da gatazkari irtenbidea emateko. Jon Idultzain. Hemengo txeifa ni nauk, Seguro hau hemen aparket jaguokela. Lehen ez ustekoan 10 euro ordaindu ostean, gaizkilaren bila abiatu da herrian zehar. Enteun hauk, aspaldixan bandio talde xaukela herrixan. Egixadok? Kusteok, zela xauken panoramea. Herriana, kojo naute sakoei. Lehen hau erregia zitzuan hau, kusten do, ridikulo egitezaitzak. Eta, nun topa honeke gaizkile banda hori? Basatotzak! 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 Zentzu juk! Nun zatzak! Jon Idultzain xerif adoretsuari esker amaitu dira zarata gogaikarriak Oñatin. Baina, guztiak amaitu aldira? Ze hostisa? Ez! Berriz ez! Bueno, parte txikiari. Sara, Urrengo blokia nahiko bloke bete geratu da, eta LPM, Depus Brothers eta Fragaranza. Hori da. Esto es el Sarratzandu.
Nian espero hau iregandik. Alkolarekin trapitxeoan? Siliko nahi, zipaioalakoa. Ama jakingo balu zertan bilakatu aizen. Etzak amaipatu! Ire erabaken erru zintzuan eta! Ez du gustoko egien zutea, Kondearen morroi bilakatu intzanean, amaren dekadentzia hasi zuan. Zaindu ezak, ire hiloa behintzat. Ez izan zalantzarik! A ver, utzi kontiari! Lasea naiz, txatekin jokau mesedez. Erraile. Horrele zer? Altxorra! Horre delinkuente batzu dira. Altxorra nahi dut. Ja ze altxor. Ez dakit jozebez, benetan. Benetan. Horrek delinkuente uta dira. Zein dabe altxorra lortzeko. Tardi! Altzardi hipisa dira, horrek zuaitza besarketan egongo dira. Duengi, nun hau? Horre lelua dira, lelokisetan, baina neri jare pakian, mesedez. Askatu. Betene. Horrek fatxa batzu dira, ez duzu ikusten? Polizia dira danak. Jare pakian. Azkena. Anape. Anape? Anape, horrek korruptua dira, benetan. Bel! Dijat, baina inungo aiz. Eskireto puti aiz. Teko mandrako aizela, zetako hau hemen. Jare oinaki pakian. Ez da teze bezango, jare pakian. No, baina puta bukatukoa. Baina segurok, mesedez. Ez. Zaudete. Zer, historia bat entzun nahi? Historia hau, oraintxe bertan gertatzen ari da gure herriko kaleetan. Guztia, duela 10 urte hasi zen. Gure protagonista bere izenak bakero esan nahi zuela jabetu zen. Hor sortu zen Unai McLean. Bai, bizioa zakeat. Unaiek misio garrantzitsu bat du eskuartean, eta kalera jeistea erabaki du. Westerra konkistatu behar du. Westerra! Baina lehenik, diru atera... Emainak dirua!
eta saloira, indarrak hartzera. Tainak whisky bat! Iretzat ez da whiskyrik. Nola ez ez? Tirokatuko hauk! Tiroketa? Baldakik nor nauken ni. Danilo Martínez! Mendebaldeko pistolari askarna nauk, kondaira bat, olapotoko azken india nik hil nian. Kanpoan neurtuko izkiago indarrak. Behin arerioa garaituta, Westerraren bila segi dezakeu naik. Mirarte, bidelain. Aburru nahi? Wester pakete bat mesedes. Guk ez Wester, guk Chester. 10 euro. Hau izan da guztia. Dirudienez, gure heroiak ez du Westerrik lortu, baina bai Chesterra. Vaya puta mierda. Bueno, vaya aldera, Bueno, egisa kritikoa izan por fin. Bueno, urrengo proiektu horreko taldeak, horreik, gero guriagora zinema, eta azkenik, bestetak ka. Eta hemen anekdotxo bat, gaur orokorrian taldean nahiko bera entrego duzu zuen lanak, egisa duingi nahiko lasei etorri zaila, veteranoak zailako, eta pesetakakoak larreiko nervioso, korrika, eta bigarrenak zinen entergaien. Bai, gaur nahiko berandu. Eta gero, Oier janiz nun dau? Oier, paso osatu sustua. Bai, Perosek kontau ingo Oier, Perosek esan xau artxibua ez zeuela ondo, eta zian sortirak bat gutxi igual, zazpirak bat gutxi, eta kriston zuritxu ondo, baina Oier ondo zauz ez. Txalo bat Oierreri, bai. Eta barkamena Perosen partez, edo ez? Bueno, honeik kontauta, ikusiko ditugu urrengo laburmetraiak. Zorionez, gaur eguneko gizartian jentiak sentitzen daun moduan biziteko askatasuna dako. Ni bakero sentitzen naiz. Egunerokotasuna erronka bat izaten da neretako. Xerifatik iezileko aloro ibili naiz. Batzutan ez da samurra bakerua izatia. Badaki jenezela jende danan guztoko. Tranquilo, forastero! Bakero izatia, aktitude bat. Detaile txikinak markatzen daue diferentzia.
apellido Vaquero, ¿vale? Gaur egun ez da samurra, baina bazatak txoko bakeruak hortik ziar. Hey Donovan! Aterazak another one! Esan doztai hemen pistolak dakotzuela. Bai. Hey! Bakerorik badakok. Bakeru on! Barkatu, dueluan ordua jauta. Horxe okin dixua. Gaur esostak iesik ingo. Ya está el gilipollas ese otra vez. Oindala 5 urte, herri hontako pertsonak desagertan hasi zituan. Oin berriz baitzaile hau aktiboan xaik. Sexu eta adin denetako pertsonan bila xoiak. Baina oin arte bere perfila etxot asko murriztu. Xeixaten danaok, pertsona homosexualan bila xoiakela. Oin pare ateun, beste gazte bat desagertu zuen, hola hartan, hau homosexuala. Jakinaok, jente asko xaokela ondio gorrotua, homosexualei. Jai estok inundik inoa, durak akaboteko arrazoia. Beraz, komentzuta inauk, behingoatik, txertzik inau, arrapo ingo xuetela. Kipa! Kalia inoiala, gizun arraro bat asoko nintzuan, eta liberta bat jauzitxekon. Bertan, desartoko pertsonakoitzen arrazke xexeuan, bainatiko homosexualan lista balditza zuen. Baina atzenengo horixa falta zuen, atzenengo biktimia. Bueno, bukatu, eskerrik asko. Ire bilainoiak, kabron! Vaquero, starring, Texaseko guridi. Indio, starring, Ilar Apache. Marujak, starring, Billy, Sally eta Lucky. Hori don bai. Buah. Eta badain, ato se pasausuna antze, Ze, Ilar Apache eta Texaseko gurien artean, harako estatletik, gauz asko egite Ai, don. Ilar Apache, harraposonan guridi, 15 patxamutia osten. Aizea. Eta ez da inokerena. Zela, begi bagatu izan ala? Bai. Eta 4 mederatik un arboledan duela ikeko. Jo, bagoaz, no? Bagoaz.
Oso. Bueno, baina, blokeak itzen gara, bloke honetan pictures, Astu Patata eta hija. Astu. Eta ibili. Hori da, usingo ditugu. ¡Ay, putakume galanta! Traidore puta honek merezitakoa jasoik! Kendo! ¡Mendekua! Kostako zain begi bakarta bere deabru kuadrilla rapatzea. Beraiek edo ni. Itxasoko? Tria guzti bat. Eta netxe okina behar zen. Bizi alaiz. Mendebaldeko herri oparo hau txikigia da bi kauboirendako. Edo ez. Ez da, bukatu egin da. Agur. Venga, animo. Azkena ala, azkena. Azkena hor.
Iratzati, ordu dauketa. Ada deizitounen askorentzat zuzena, herrian arriskutsua horrela da bilena. Tirota burrukarik ez horixe behar dena. Bueno, ondo. Zemuz, oinarrikoa. Ondo. Zer seguru esan? Vale. Zara oinarrikoa. Bueno, oinarrikoa gaur gerringarrek zuen. Seguro. Bueno, blokeiko gara orduan. Blokia, Bai, horrengo taldia, izango dira Kalabaiza Production, Itxasleo Estudios eta Ezkertiarrak. Beraz, ikusiko ditugu traiektoria edo ja, zaribanesko gara. Oñati, herri txiki eta lasaia. Bertako biztanleak pak eta harmonian bizi dira. Baina Oñatiko West Sideen kaosa da nabarmen. Zubillaga auzoan ez dago legerik. Oñatiko udala bertan legea ezartzen saiatu den arren, behin eta berriz porrot egin du. Honen lekuko dira
azken urtetan hil agertu diren otako 4 langileak. Baina Arrasate Pil herrixkatik xerif berria iritsi da. Astuen jatzu otia ipintzen. Baina hemen hau. Hostia puta, pozuta inau, mondako hostia puta. Kapo, tío, izo zein mierda xau. Ei! Ize uste opa? Bakiz noiz hartu aizen? Ze uste dozu, pildurra daukotela? Nik bebakiko txien ibiltzen. Ingau karrera bat. Tontue, zeratik gelditzu da. Hostia, kontrola!
Exagerauak superaren pasatzen dira. Beste bat akau guate, ikusiko zuen. Zure gana noia. Arrapa euskero ikusiko zuen. Ikusiko zuen, arrapa euskero. Horrez kina zaz, da? Horrez kina zaz. Ero zaitez, Beka! Hostia! Que fallo. Superera, ez? Toko jaten zure ikustia, bizitza realen, mende baldien. Kita, segundu baten. Segundu baten. Kontra. Nik ibiko zentu da, baina. Ez eskatu, ez dozuna ezagutzen. Bueno, listo. Ikusi ditugu laburmetra danak. Danak aurten barruan, gainera. Ez da ino behar durankoan. Beraz, ziorak eta plazmaile lan hori, txaloa zueneko zuzorei. Hain momentua gauzkarri jatau. Hori da. Duan, da zuen momentua. Bakoitza berezian zukain papelera, esan zupoko gobertuan. Así que vamos a ir. Sakixak ez duela, Bale, dago iso bitartian, eskaketa egiten bitartian, durangoko azokan ospaketanak kameratoia lehiaketako zei laburretra ikusteko aukera izango dugu. Beraz, horrek ikusiko ditugu, iso bitartian goikuak pamotea egin, hotxe pasako dira papelan bila, eta guk recuentu dugu. Eta bueno, zei laburretra jorraitetik bat, energia behar da, Beti promo ikera etorten da. LPM promo, berriz, oin. Disfruta oin zei laburmetra joneik. Esperamos un poco para que recojan y luego esperamos así. Solo con la pantalla de una y aquí. Ponemos el logo. Vale, chicos. Abre.
Venga, irudiak azaldu. Itxasoitzia. Baina zerbait gehiago ikusiko da. Oraindik ez dut euskara ondo egiten ikusten dudana azaltzeko. Bueno, hobeto goaz kalera. Ez dut inoiz itxasontzerik ikusiko. Aiba, seinale berri bat. Nolako izango zen hau iraganean? Ah, noski! Iraganera bidaiatu dut, soinua zineman ez da asmatu, beraz, ezin dut hitz egin. Ai, ze ondo ez daukat oztoporik. Joe, guzti hau denborarekin beste gauza batean bihurtuko da. Ikus dezaket! Jo, ze pena zuri beltzez dagoela. Baina ikusten dut. Goaz? Eseri. Ja ez da beharrezkoa, ikusi dut. Gutxienez mugitu naitek. Aitortu behar dut olako egoerak beti saihestu izan ditudala, baina gaur, emergentzian gaude. Dordokak ezin du gehiago eskolan irau, askatasun bila David. Utitzagun tontakeriak eta guazen arira, kakalarria dakat eta ezin dut aguantatu. Baina lasai, zuek noiz bait egoera honetan bazaudete, izan belarri prest eta ikasi. Lehenengo aholkua, behiratu ez daola inor, ez dugu entzulerkik nahi. Bigarren aholkua, prestatu tronua. Eta hirugarrena, garrantzitsua, intxon hori zau beharko deu festa. Laugarren aholkua, norbait datorrenean, aguantau. Eta ez daztu, bosgarren aholkua, kisketea jarri. Seigarren aholkua, gauzak presiopean ez diateatzen, erlaxatu. Zazpigarrena eta azkena, behin ustuta pertsona berri bat bezala sentitu zaitez.
Jarri eskua maitia. Igartzen duzu? Zei jarri bidot, ba? Mugimendua? Ez duzu igarten? Zea bil esaten hau? Bazilekin ibiliko zara, ez da? Ez, benetan da. Oso sensazio berezitza da igarten abiena. Hau seinale hona da, ikutu. A ber, Josu. Bakitu zuko resinizula ez edigarri. Hori neskan kontua. Neskan kontua? Baina, ba, pegados. De hecho, oso komentaizo machistia pentsa dixat. Machistia? Machista zaitzen eri daiketan? Kaino, bakitut beti zen ezela berdintasunan defendatzailea. Baina, hau ja oso estremoa zaitzeru baten, Ba ez dut uste estremoa erotia ganik seme bate beraike maitatzea. Seme batek beraike maitatzea? Ala, aitak bere semia maitatzea. Nire aitari buruz nabil, Ander. Gure aitak Gregorio Marinela da, arrantzalea. Peskara urtetan dan baikotzian, itxasuan hastiak itetu, etxia zapaldu barik. Ama berriz, portuan sariak konponketan ibiltzen da. Itxasua geure familixan dako dana da, bizitzia eta bizimudo munduzkuna. Baina era berean, edozein momentutan bizitziak entzeko gaitasuna dakona. Pentsauzeik emoan, honek korapilo estu bat sortzen doz zabelean. Ezin egon latza. Baina honekin bizitzen ikasi behar izan dut. Eta zabelian mugimendu egarri dutela esan dut zutenean, korapilo hori askatzen da bilen seinale dalako da. Aitea honik eta etxera bueltan dauenan bioskadia dakotelako. Eta horrela zaitu jen hau. Nire barneko itxaso sakarra baretzen lagunketan doztu. Itxasoratzen direnean, olatuen soinua da geratzen den gauza bakarra. Begira da hutsak zeru ertzean iltzatuak. Absentzia markatzen duen isiltasun mingarria. Arrantzaleen absentzia. Beretzetik mugagabe urrun aurretik, kaleetako bazter guztietatik doaz familiari, lurrari eta jendeari agur esateko. Ibilbide tristea, baina itzulera datarik gabeko bidaia bati aurre egiteko indarra ematen diena. Nire aitak orain duela 20 urte egin zuen azken aldiz ibilbide hori. Ia ez dutaren aurpegia gogoratzen, baina itxasoak bere usaina gogorarazten dit. Orduz geroztik urtero desagertu zen egunean ibilbide bera egiten dut harengandik hurbilago sentitzeko.
esan zu. Kalean gora, kalean bera dena gaude labirinto puta igualean. Ez basa surtetan zikeran batu goiko kajak eta hori, amak zen nola batzeak. Eta hori, sin más, ez basa surtetan, segidu, eta ikusko luzelan handiten, kontrolatuko zaren. Venga, bai, agur. Bueno, listo. Ondo. Ondo. Kaka hilan ez dira. Bai, bastante. Bueno, bakoikoan sarixeia rekontuen ja hau. Sobria Mariak dakola uste du, beraz hori ekarri jartian antolakuntzak banaketen dauen sarixekin hasiko gara. Lehenengo epaimekiak agurtuko ditugu igual, igoteko. Vale. Venga, basuekin, txalo bero batekin jasko ditugu Aitorra Baroa. Itxaso Pol. Miren Maniaz. Eta Malen Perez de Arenaza eta Ander Murillo. Horreik etxekuak. Gube promo itxera gatoz. Bai. Ikusi behita. Gabon. Aitorrak ekarri dau, soberria eskerrik asko. Bueno, zehazko gara, publikoekin o antolakuntzakoekin? Antolakuntzakoekin, venga. Antolakuntzakoekin hasiko eta danok lotzatuta ez da gura igo, eta ordan guk emongo dugu, zara? Bueno, antolakuntzako sarixa, esan duzkue, izan dela objetua onduen erabili daueilako, eta laburmetrai danian erabili daueilako gainera. Beraz, geixo luzatu barik, antolakuntzako saririk, antolakuntzak emun dauen sarixa da eta gokitutxako Pictures taldiari. Hore, aigo sarixan bila. Txalo, geixo. Hori da.
Bale, zebe. Bale, eskerrik asko bere partez, eta hanen partez. Eskerrik asko. Bale, publikoan zarixa oin bai, zara? Eta bueno, publikoan zarixa, Hangover. Bai. Nun dauz, nun dauz? Bale, badatoz, badatoz. Txalo berriz? Galdu barik hemendik. Bueno, zehoz esateko hori bai? Bueno, bat ez eskerrik asko antolakuntzei. Bueno, bat ematu ofendiu eta sentiu galdi promia bakarrik egitea fanga, eta oso ondo pasadula, espero gustau izana, eta hoxe, datorren urtean berriz ikusiko hemen, espero dut bintzat, hoxe. Oso ondo, eskerrik asko zuberi. Eta hon, interpretazio honenan zarixa, Mirenek emungo dau. Txalo bat Miren eri baita. Miren, Gabon. A ber, hau Tiago Sarixa da, aktore edo aktore zahonenarentzat. Eta guri iruditu zaigu, premiso eroan bidauela interpretazio naturalena inoenak. Egiz esan, egon dia bi aktore protagonista, bat ikusi du, bestia ez, bestia etzan ikusten, baina egon dia maila berian, eta sinesgarrixenak iruditu zaizkigu, eta horregatik premiso doia Push Brothers kortuan burzioan haientzat, hori da. Bai, godaik ezela, hemendi baldin David, hori da. Zorionak. Bueno, a mi esker, eta gainez egon izenean, osea que fenomeno. Ez dau zarriko bien, osea que, bea, fenomeno, mi esker. Zinga, Zuek. Bueno, eta onja podiumera goiaz, hirugarren sarixa banatuko dugu, eta Aitor Abaroa izango da sari hori banaketian arduro duguna, beraz Aitor basuria daitza. Eskerrik asko. Bueno, hirugarren sarixa hasiko gara, eta epaimaiki dion ustez, aurtengo OLR rally honetako hirugarren pelikularik onena, aktualidadeko gai bateaz bikain lotu da belako, nahiz eta sorpresa hori pelikularen amaierara arte iraunarazi, eta batez be oinatiar edo oinatin bizi garen danok oso identifikatuta sentitu garelako eurekin, Hangover taldiaren basatosak. Da bueltan. Oin bestatek iloko berba. Bueno, eskerrik asko, hau behit ez gela espero, goia honetan. Gu beti azpilegin du horroikoan sarixe irabaztea, guretako geixen balixon sarixe dalako, eta guia relajauta guzen egatxa ala ezinxo urtengo, puta madre eta Hangover. Bueno, eskerrik asko honetan, Izuei, parte hartzaiei, ikusliai, antolatzailea eta danoi, bale? Gurengo urte arte, hau pasuek. Bueno, eta bigarren sarixa, itxaso polek emungo dago. Txalo bat itxasori be bai. Bueno, guk pentsau du, western generoa gorkotasunera ekarri dauelako, montaje eta aktin aldetik oso ondo inauelako baikia. Eta
duolorik originalena lortu da huelako, bigarren sarixa, Kalabazan Productionsen web bilarentzako dala. Opa, horti zabitzai, bai. Igo. Eli Mondrauterrez ondo. Bai, nik uste baiet. Bueno, atxalo bero bat hori da. Bueno, eskerrik asko, eskerrik asko. Zairien ez urten kortua, baina beti ikendo derroa hemen. Eli Mondrauterrez alba da, berriz. Ez. Vale. Bueno, ez dakizue behin, nik hemen espero. Mila esker, nire lehenengo aldixea izan da parte hartu dutela, eta oso esperientzia polita izan da, eta hurrengo urtean be, espero hemen egotea. Vale, Ba, perfecto. Azkenengo eta lehenengo sarixa, eta hortarako sari nagusia, Ander Murillo eta Malen Peredaren azamezez gerturatu holtza erdira, eta zuena daitza, eta zuek emungo duzue lehenengo sarixa. Bueno, danen lekondo esan dauen maura, lehenengo eta azkenengo sarixa emungu bisok, eta erabaki du proposamen original eta berritzaile bat ekartiatik gaurkoan ona, eta baliabide tekniko anitzak eta egokisa pentsauxako baliabide tekniko honen erabilpena. Jarraitzen gau, bai. Gero, pentsauxako listako leku desberdinak oso modu originalian sartu dauia, eta tensinua be sartu duzkuela gorputzian, eta horregatik, gaurko irabazliak dira, The Push Brothers. Basari bikoitzakin, gerturatu holtzara berriz. ¿Serio? Qué fuerte, tío. Eso esan? Bai, sin más, esauketan duzunok, bi anei garrulo, etorten gaenak urtero, leluan eitera, orduan, guretako ez dau beste zebez, bale? Eskerrik asko zeuei, eta oso ondo pasaren duela. Ez bajau, itxoin, ze oin bai eskatuko dutzugu dan hori goteko argazki grupala iteko, bixe mitartian, eskerrak emungu zara. Hori da, eskerrak antolakuntzari urtero hau antolaketiatik, parte hartzaileari bai parte hartzeatik, eta publikoari bai streamingekoari eta hemen zauzeinari ikustera etortetik. Eta hortaz aparte, eskerrik asko oinatiko udalari besatik. Hori da, bai, igo danok eta argazki grupal hori ingo dugu. Eta, bueno, danok igote zain bitartian rekordaitia antolakuntzara edo zein batulekela, ja honen jubilaiteko dauzela. Ja, jubilazio askaketan David.
Ei.